Erderaz, dan erderaz, hemen Miñitzen dan erderaz. Den erderaz, den erderaz. Erderaz bai, den erderaz, den erderaz, den erderaz. Da guk erderaz ez ginekion, da erderaz egin beharra genduken. Da beti kastigatuta ote ginen. Belaurik ote ginen. Euskeraz zike gendunen. Euskaraz ezin gendunen. Erderaz ez ginekion? Zigortu ere bai. Hola eskua jarri eta por nada. Baina horrek bino min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zenulako zuk ikasi, ezin esan, ezin egin nahi zenuna, eta ze izango zaitu eta kasera burra. Eta horrek ematen du min handia ematen zaitu. La casera. Zateo, la casera, orduan ez zuen uzten euskaraz egiten. Orduan debekauta zeon euskaraz egitea. Eta ni ez nintzen tontana, gutxi juten nintzen, ba, tontana ez nintzen. Eta ez jakin be zer nekin da ezer, da ezer, ale, al pelotón de los torpes, atzea uzten ninduen. Egun maizu erderaldun, bai, orduan erderaz, eta bakin ze egitezkon guri. Euskaraz entzun ezkero. Hori puntu kendu, gure puntua zeinu izate zan, banku batetik bestea puntu asko egiten bazun, ba, atzetik atzetik. Ba, a ver, dos puntos adelante, o dos mesas, dos bancos, tres bancos, y en primer banco, el que tenía aukera banku ze geixen, puntua zeinu geixen. Eta orduen, bakitu, ah, ze egite juzkon guri, paseta zan, da, aita zero, ama zero, egoten bagitxe euskaraz berbetan, bueno, ayer estaba pasé yo y estabas hablando en castellano. Dos puntos menos, a la mesa de atrás. Eta bakizu ze egiten zion? Bati ematen zion anillo bat. Eta arek egin behar zuen beste bat euskaraz egiten harrapatzen baldin bazuen, anillo hari eman. Eta hurrengoak beste hai, hurrengoa beste hai, hola. Eta gero hurrengo una eskola joten ginenen, a ber, tu a quién le has dado el anillo? Esango zion beak emandakoari. Arek esaten zion holakoi. Beste arek bestei, danakan pasautako guztien mordua, kastigua. Eta mutilak gaizkina ibiltzen zian, mutila baldin bazian jo egiten zituen. Jo. Hola ipini, behatzak, hola eskuk, eta pum, goiti bera, behatzak, makilakin. Ha! Ja, con la mano, redoble. Eta euskera zinezkero berba, belauneko. Bueno, ni txa beste hiru ero egun guztia belauneko itxen gauen. Porque haitxek esaten oskun ez itxeko erderaz da. Bai. Belauneko. Da maizteria pesan igartzen otzen, espainolen ideiakin ez gehingo zela, da oso espainola zan, Madrilgoa zan, zera, ba kastigota. Hola jarri eta ja! Euskaraz hitz egitetik harrapatu, maisu bak harrapatuta. Bi, zer dut, ja horrela gein. Eta erraz aginez. Ba, ba, zu, esku jola jarrita erreglakin da jo, o bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri eskutan, da ordu bete nola euki, eta holako kastiguk izaten zien orduan. Entenditzen hasi ginen da, ahal gendun bezala, palizak hartuta. Hori bai, hoe. Erderaz ez dakigulako palizak. Ez que nik ikuste dut, ez du erdaldunak gorroto handia izan du euskera, handia gainera. Euskera arek esaten zuen, que era dialecto, arek esaten zuen euskera. Hori esaten zuen, que no era idioma. Guri hori esan, ez, osea, berdin zan, baina guri, cuidao hitz eitia, cuidao hitz eitia euskeraz. Eakutze guri euskera ez da hori, ez da inortxok ere, ez, ez. Gero, batxilergo bukatu genuenean, gero jakin genuen guren artean dana, eta gero, oi, zu, zu, oi, Marinieves orduan, Marinieves, zu euskalduna zea eta bai, eta zure bai, oi, nire bai, eta orduan, 7 urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen euskalduna zirela, ez genuen hitz bat esaten. Euskeraz esan bihar hau frentia me paso zanean, euskeraz esan bihar. Agurrikia proiektu hau zan. Garai hartan dana erderaz egiten zan. Izkutu nik bat jartzen nun. Gu launek esan nizuna da, gu alkarrekin jute ginen kuadrillan hizketan kalen, ba egiten genuen euskeraz. Baina jartzen ginen tabernan, ja tabernan sartzen zinenen, ja beste jende pila bat zegoen, eta orduan erderaz. Ez que gure garaian ez zen hitz bat entzuten, eh? Ba, nire osaba batek multak ere pagatu izan ditu. Euskeraz hitz egiteagatik. Bai. Jo, gure aita ama bai, hori bai, hau haitzen hon, jo, gure aita zekan pena. Donostian bai joazte bilak, sendagilean medikuen gana jonda, eta euskeraz hitz egiten nahi zielako, izuna esaten dauain, muta. Polizia secretas esaten zan, paisanos jantzia, usted venga conmigo, taka, taka. Multa, bai. Behin joan ginen Pamplona, eskurtsioa, eman ginen zen Pamplona eskurtsioa, hasi ge euskeraz kantuen. Ei da, dano deteniuta. Mujak eta dana deteniu, arrezkeo ez, eta txintik euskeraz. Eta nik goatzen naiz izeba bat, ze pasa da eta behin hasi nauten, arrape, idia moztu, euskaraz itezulako. Hau norbait gehitu zion holako bat eta, venga. Orduan gaina Franco garaien izenak, nere izena ez da euskeradune, baino, izen dana kanbiau egin ziun. Miren zala Maria eta Arantxa, o, quiero decir, dana izena kanbiau egin zituen. Ni Iñaki naiz, baina orduan kendu zien Iñaki eta Inazio izandu naiz ni. Oain 10 urte bitarten, ofizialki Inazio izandu naiz ni. Notatzen zen diferentzia, gerra baino leheno jatio, gerra gero, gerra denbora gero jatio, bai. Ni anadia notatzen nuen. Be anadia zarrauen ni baino 10 urte o 8 urte o, are haik ondo egite zuen euskara, baino beste jalien da gure edadekoak ez, gero. Markatu egin zuen berak, ziero. Bi laun bagozen behin, Donostian izan orduan. Bagozen bi laun hizketan da. Jartzen zaio bota aurrian da. Oiga usted, hable por favor en cristiano, esan zioten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hablen en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hablen cristiano, berriz da, alde egin ginen. Así es que euskaldunak ez ginen izango cristianoak. Aldean los burros gehitutuzkoen herrikoak, hori kanpotik etorriko eldardunok, etortzen ziren orduen, ja, da hori aldean los burros, hau, hablan como los indios. Bai, pentsatzen euren, ba, gu holango euskera egiten gendu moduen, euskera eta beti atzeratute, berbaz be ondo jakinez erderaz da, bakizu, txarto, beti lotza edo kobarde eskolan. Ba, horrik eukiren aurpegi bet eurek, da gulangoari gero, poz, aldean los burros, boronos. Bai, joder. Edo zeit eskualaz mintzatzea bera, gaizki zen. Punitz egin duzen. Ah, ba. Ze delako makilura bazinu? Ba, ginen eta ankreain egiteko bazinen horrexiko tu bat tipi batzu. Eta gero, eretan, hek husten zirelaik, atxikitzen zituzten, eta gero eskolan ginelaik, eskualaz mintzatzen ginen, batetik bestera pasasten ginen, bestea eta automaten baginen mintzo, fite pasasten ginen nari, zeren eta hondarra puni baitzen. Gero, hondarrik antxemaiten zirela, hura puni zen. Ah? Gu xubertarrek begia. Ni xubertarrez mintzatzen ez. Bai, ongi, ongi. Bai. Eta zure alabak badaki euskaz? Badaki, egin nizi euskara. Enfin, gehiena baita hen okupatzen. Haik eskola joan arte beti euskaz mintzo zuen. Baina gero eskolan abiatu nun, euskara utzi. Eta guai, konprenitzen bai, konprenitzen dizu, eh? Baina elhek hartzeko ez duzu ausart. Ja. Eta, bon, horra, ez ditut, baita ez bada oroitzapen txarrak, me halere ne buruari egiten nion, baina zen, zonbaitetan, karrikan neska zonbait, ez zuten jostatu nahi guekin. Berba gu kanpainakoak, ez horren ongi bestituak, bertze mintzaira bat konprenitzen ginduen. Bertzen mentza ere bat ginduen, gu elkarrekin errekreazionian eta ginelaik. Eta, bon, holako zerak bazien, hortan sofritzen zen. Eta gero lagun bateri beti erraten diot, ba, ez dakit eskuaraz, eta errain dut frantsesez. Oh, écoute, André, tu étais la plus gentille des copines à l'école, parce que tu nous laissais jouer avec toi. Lagunik hobena zinen, André, guekin. Uzten gintutzun, zera, jostatzen zuekin. Eta holako zerak, eta ne buruari iten nion, me nor naiz ni orduan, ni bezala bertziak ere, kanpainakoak, eta eskualdunak, eta nik ne buruari iten nion, nor naiz ni orduan, hola, izateko pixkat behex. Claro, gu denak zan euskera, gu zan gure hezkuntza eta gure kultura, ez? Gauza orokorrean nik esango nuke, euskerarekiko zegoen mesprezua. Hori, eske hala da, hala da. Mina, bai, bueno, horregatik galdu nun nik, Horregatik galdu nun nik, eta beste askok. Ez, erdera sartu zitzaigun, baita ere etxean ere. Egun batean idatzi nuen gauza bat, horrela barrutik atera zitzaidan, eta ni sentitzen nintzen arrotz nere herrian, eta hala da. Arrotz sentitzen nintzen. Eta hemen ikusten ziran, basarriko alabak, kalea etorri ziranak, haizi izan du zirela bere seme alabari erderaz erakusteko gehiago saiatu zirenak. Zergatik beak esaten zuten, ni sufritu dutena ez dela beraiek sufritu. Eta hori egia da, hori egia da. Bueno, niri zitzaidan ezer gertatu egin ez egiten ez nuelako. Beti erderaz eta beti erderaz. Baina behin gauza bat gortea lekuak kontatu nizun, nire anai txikia eta biok, atxarekin ginela, hemen ginjoan zela kaletik, eta beak guri euskeraz, beti bezala, ez? Euskeraz, eta etorri zan falangista bat halako kakanarroa, ez zan gizon handia, nire aitak eman bazion, bueno, baina pistolaz eta guzti zeon, falangistaz jantzita, eta eman zion gure aitari masaileko bat lotsagarria. Eta gizon balientea zen, baina guan alboa ez ginen, eta nik uste horregatik kontenitu izan gizona. Eta zerriarrek esan zion, hables en cristiano, semei. Gauza horiek gertatu izan dira eta ikusi beharrekoak dira, Orduan gero etortzen dian hemen kontuak eta gauzakin, guk ze izango dugu ba, zuk ez dakizu zertan ari zeate, guk hemen pasa deguna, zuek ez duzue pasa. Baina ez pasa deguna, ez bakarrikan, ez dakit nola esan, ez dakit, hau edo bestia edo ez dakit zer egin degulako, baizikan, geranagatik, euskalduna gealako, eta gure kultura maite degulako. Eta horregatikan pasa deguna, ez da, tristea.